Biomasaren osagai nagusiak karbohidratoak, lipidoak eta protidoak dira. Proportzioak aldatu egiten dira biomasaren jatorria animaliak edo landareak diren. Landareetatik sortutako biomasak karbohidrato gehiago duenez Eta horiek energia lortzeko lipidoak eta protidoak baino eraginkorragoak direnez, landare biomasa da energia ekoizteko baliagarriena. Biomasaren jatorriaren arabera, osagaiak honako hauek dira: euste eunak, likidoa eramateko odiak, elikagaiak biltzeko zelulak eta zelula bereziak. Ligno zelulosari gehiena eunetan dago. Zelulen hormen osagaiak lignina eta holo zelulosa, zelulosa eta emizelulosa, izeneko material polimerikoak dira. Zurezko landaren gairik gehiena zelula hori esiek osatzen dute. energia ekoizteko askotariko biomasa motak erabil daitezke eta sailkatzeko ere irizpide bat baino gehiago dago. Dena den, gaur egun berariazko biomasa ekoizpena eta aprobetsamendua ondoren azalduko ditugun bi arloetan garatu da bereziki. Ondakinetako biomasa bai era naturalean sortua, basoetan eta belartzetan, Bai giza jardueren ondorioz sortua, basogintzan, nekazaritzan, abeltzantzan, industrian, hirietan. Energia ekoizteko laboreak energia produktuak lortzea beste helbururik ez duten laboreak dira. Azukre kanabera, artoa eta ekilorea adibidez. Automobiletarako erregai gisa erabiltzen den eta nola lortzeko ustiatzen dira. Bistan dena, energiaren kontserbazioa eta ingurumenarekiko ardura lotuta daude biomasa mota bi horien aprobetsamenduan, eta oro har biomasa biomasamotaren aprobetsamenduan Ustiapenaren ikuspuntutik Biomasaren jatorria eta ornitzeko ahalmena kontuan hartzen dituen beste sailkapen erabilgarriago bat egin hori da. Basoen ustiapenean eta egurra zerratzean sortutako ondakinak, ezaugarri bereziak ditu. Lignina eduki handia euneko berrogei, eta ezetasuna euneko berrogeita amar, baino txikiagoa hain zuzen ere. Basoen garbiketan eta zuretarako zuaitzak ebakitzean sortzen diren ondakinak dira basogintzako biomasa. Zuraren lehen langintzan, zerrategietan, holgintzan, paperrorea egiteko lantegietan, enbor alboak azala eta abar, ateratzen dira. Bigarren langintzan, arotzerian, altzarigintzan, paketegintzan eta horrelakoetan ere, ondakin kantitate handia sortzen da. Nekazaritzan edo elikagai sortutako biomasak lignina gutxi du. Jatorriaren arabera, arbolen inausketakoak, fruta arbolena esaterako, industrian erabilitako landareena, ekiloreena esaterako, edo zerealenak, gariarena eta artoarena esaterako, izan daitezke. Itxasoko algak dira uretako biomasa arruntena, eta horien ezaugarri ez nagusia ur eduki handia da. Biomasatik abiatuz, energia eta produktu kimikoak lortzeko bi bide daude, biologikoa eta kimikoa.